liburua maitu nuenean eta argitaletxeren batera bidaltzeko intentzioa ja euki nuenean, esan nuen, karo, ez dakit balioko didan norbaitek onartzea liburua eta ni jakitea dela musikaria naizelako, edo bueno, izen bat egin dudalako euskal gizartean, ez azken finean. Baina gero, lagun batzuekin hitz egin nuen inora bidali aurretik, ze beldurra asko nuen, ez nuen edozein lekutara bidali nahi, bueno, ez nuen hola egin nahi leku guztitara eta listo, ez? Eta lagunekin hitz egiten da, familiakin daula eta esan ziaten, argitaletxeek ere baitare beraien izena mantendu behar dute, eta ezin dute publikatu txarra den zerbait, besterik gabe jende ezaguna delako, ez norbait, bueno, izen ezagun bat delako, nik uste ez nahikoa ona ez balitz, ezkoa emango dizutela, ez? Eta hori, pues, txaskoa izango da zuretzat, baina balioko dizu baita ere, esateko, bale, pues, pilak jarriko ditut eta zerbait hobea egingo dut.